Azken lantxo bezala aukeratu dugun gaia, pizkatxo bat espazio eta volumena izan da, gehien bat ikusiaz, zentratuko gea, gehien bat zentratuko dugu bigarren zikloan, eta gehien bat ikusiaz pizkatxo bat ikasleek gai horren inguruan daukaten gabezi edo itxunea, ezta? Ze bai ikusi dugula da, ikasle batzuk oso errez konturatzen dilera espazioaren zentzu eta zentzuaz, baina beste batzoi kosta egiten zaiela ikustea pizkatxo bat aratago edo, ez? Orduan, hortarako prestatu dugun ariketa izango da pizkatxo bat espazioaren ikuspegia izena duen ariketa. Bai, honen helburua aurrez esan dudana izango da, ez? Pizkatxo bat espazio hori praktikan ikustea, bai? Eta abstraktua den hori nolabait ere praktikoago egitea, bai? Orduan, lau ikasle ditugu hemen, eta neskak hasiko gea pizkatxo bat ariketa egiten, bale? Orduan, begira, hemen daukazute, lehendabizi adibideakin hasiko gara. Adibidean ikusten duzuen bezala, hemen daukazute pieza bat, bai? Orduan, helburua da, lehendabizi, pieza hontan dauden, pieza hauko polikuboz osaturik dago, ezta? Orduan, helburua da, pieza hontan dauden polikuboak kontatzea, bai? Zuek zenbatzea, paperean ikusten duzuenan fijatuta bakarrik, bai? Eta ondoren egingo duguna da, hemen ikusten duzuen pieza hori, hemen ditugun polikuboekin, gero zuek egin behar duzuena da, nolabait ere pieza horiek sortu edo kopiatu, bai? Orduan, hemen ikusten dituzue, pieza bakoitzaren ondoan, ikusten duzu karratutxo bat dagoela, bai? Eta karratu horren barruan zenbakiak daude, bai? Orduan, zesan nahi du zenbaki hauek? Hemen egiten duena da, ikusten duzu hemen daudela, atzeko, esango genuke, egiten duena da atzeko fila, bai, bat aurrerago eta bat aurrerago. Bai, ikusten duzuelako hemen karratu hontan daudela, esango genuke 3 espazio desberdin bezala. Bai, orduan, atzeko espazioa jartzen duena bi izango da. Hemen atzean dauden polikubo kantitatea. Bai, ikusten duzu, hemen jartzen du. Hemen dago bat, baina hor azpian beste bat egongo litzateke, ez da? Hemen dago bat, azpian beste bat egongo litzateke. Eta hemen dago bat, eta azpian egongo litzateke beste bat. Orduan, atzeko alde hortan jartzen ditu bi eta bi. Bai? Bat aurrerago, zer dago? Hemen zema daude, zema polikubo. Bat, eta hemen zer dago? Utxunea 0, ez da? Eta gero, hemen aurrean badago beste polikuborik, ez dago gehiago orduan, 0, 0 eta 0 agertzen da. Bai? Orduan, hemen gelditzen dena bi, atzean daudelako, bat, 0 ez dago eta aurrean ez dago ezer. Ados, pieza hontan, esango nuke, 3 espazio desberdin daude, baino, denetan ez daude polikuboak, batzutan utxuneak daude. Ados? Zalduko duzu zein duzun? Hemen jindek bakoitzak zenbadakan azpizikan. Hemen aurrian dauden hauek ez daka ezer azpian. Bat izango da, ez? Hemen gua da beste bat, zeba hauek ez daka gero. Hemen gua da bi, zeba milazka hemen, bi haude. Hemen bat, zeba bat bakarrik handaka eta hemen beste bi. Zeba bi blokea. Oso, ingo zenuke hau? Bai. Oso, ondo. Ez eskundu. Horrela utzi. Hasi da kontatzen hemen 3 eta orduan, pieza nola dan, eta hemen dago horrela. Hasi da solairu ziten hasi da, eta hasi da horren alurretik, gero gaunetik eta gero azkenengoa zatik. Orduan, hemen agertzen den kuadrotxori, nola zoazten osatzen, Hemen da bi 3 zen. Dona bi 3, bai, 3, lau, bi bat, bai, bi bat, eta gero
Hemen, hola. 3, 2, 1. 3, 2, 1.